Bon dia per la matina. Bueno, aurreko bideoan zenbaki errealen zuzena edota zuzen erreala aipatu genuen. Oraingoan, ari jarraituz tarteak ikusiko ditugu. Tarteak zer diren, tarte motak eta hauek adierazteko moduak. Tartea, bi zenbaki errealen artean dauden zenbaki erreal guztien multzoa da. Adibidez, institutuko patio orduaren tartea, goizeko 11:00-tatik 11:30 doana litzateke. Baina, nola adierazi genezake hau grafikoki? Ekar dezagun zuzen erreala, bai? Eta demagun, gure tartea -2 puntutik 4 doala, bai? Tartea 2 puntu hauen artean dauden zenbaki erreal guztiak lirateke, bai? Eta lehenengo -2 tartearen beheko muturra deritzogu. Eta 4ari goiko muturra, bai? Goazen horren ikustera dauden tarte motak. Lehena, tarte irekia, bai? Muturrak ez daudenean tartearen barruan. Grafikoki, muturrak borobil hutsen bidez adierazten dira. Lehengo adibidea ekarrita, hemen ikusten dugun muturrak, -2 eta 4, bai, borobil hutsen bidez adieraziak daude. Honek esan nahi du, bai, muturrak, hau da, -2 eta 4, ez daudela gure tartearen barruan. Hau da, gure zenbaki multzoaren barruan ez daude, bai? Tarte notazioan honela adieraziko genuke. Bi muturrak, -2 eta 4, koma batekin bananduta, bai? Eta -2 ez dagoenez tartearen barruan, parentesi bat jarriko diogu aurretik. 4 ere ez dagoenez gure tartearen barruan, beste parentesi bat jarriko diogu, bai? Gero ikusiko dugu, muturra badagoenean barruan, kortxete bat jartzen dela. Baina hori hurrengoan ikusiko dugu, hurrengo adibidean. Eta beste era bat adierazteko desberdintzak erabiltzen dituena, bai? Hauze, honela adieraziko litzateke. Hemen, letra eta zenbaki arraroak ematen duten arren, zer esan edu, bai? Giltza artean, adieraziko genuke, X, hau da, edozein zenbaki, barne, ikurronek esan edu, barne R, hau da, zenbaki errealen multzoa, bai? Orduan, X barne R, hau, bai? Notazio mota honetan, beti agertuko da, bai? X edozein zenbaki, barne R, hau da, X zenbaki erreal bat, bai? Non konturatzen bazarete, -2 eta 4 puntuak dira muturrak, bai? Non, beraz, X dagoen, -2 eta 4en artean, hau da, -2 txikiago X baino, bai? Eta X txikiago 4 baino, bai? Orduan, honela adieraziko genuke, bai? Hauze beti agertuko da, bai? X barne R, non -2 txikiago X txikiago 4. Kasu honetan, -2 eta 4 ez daudenez tartean, ez dugu berdin txagarriko. Ikusiko dugu hurrengoan nola, bai, bale? Tarte itxia. Muturrak tartearen barruan daudenean. Grafikoki, muturrak borobil beteen bidez adierazten dira. Lehengo adibidea ekarrita, hemen, kasu honetan, -2 eta 4 bi muturrak borobilak beteta daude, bai? Ez daukazu lorik. Honek esan nahi du, grafikoki, -2 eta 4 badirela tartearen parte, bai? Tarte notazioan, lehen bezala, -2 eta 4, koma bitartez adieraziko genitu duzke, eta esan bezala, -2 badagoenez tartearen barruan kortxete bat jarriko dugu. Honek adierazten du, -2 tartean barruan dagoela. Eta 4 ere tartearen barruan dagoenez beste kortxete bat, bai? Eta desberdintzak erabiliz, hau izango litzateke lehengo moduan X barne R, non, orain, -2 txikiago edo berdin X, bai? Eta X txikiago edo berdin 4. Hau da, honek esan nahi du, X, zenbaki errealen arteko zenbaki bat da, non, -2 eta 4en artean dagoen, bai? Venga. Beste mota bat, tarte erdi irekia litzateke. Soilik muturretako bat dagoenean tartearen barruan. Grafikoki, hauze izango litzateke adibidez -2 borobil itxia denez, hau badakigu tartearen barruan dagoela, eta 4 borobil
irekia denez, lau ez legoke gure tartearen barruan. Tarte notazioan, -2 lau bi zenbakia jarri eta -2 badagoenez tarte barruan kortxete bat edukiko luke aurretik eta lauk atzetik ez dagoenez tartearen barruan parentesi bat. Eta desberdintzak irabiliz, x barne r non -2 txikiago edo berdin zeren barruan dago x eta x txikiago lau. Bai, lau ez dago, horregatik ez da txikiago edo berdin jartzen. Eta azkenengo bat, zuzen erdiak edota tarte infinitoak lirateke, bai? Bale, hauek muturretako bat edota biak falta zaizkionean tarteari, infinitorantz doazelako. Grafikoki, hau izango litzateke, adibidez, tarte hau 0, barruan egongo litzateke, bai, beko muturra 0 litzateke, baina goiko muturrik ez dauka, bai, infinitorantz egiten du, bai, hauek horrezagatik zuzen erdi bat izango litzateke tarte mota, bai. Tarte notazioan, 0 eta plus infinito, bai, jarriko genuke, eta 0 badagoenez gure tartearen barruan kortxete bat, eta infinitoak edo minizu infinitoa inoiz ez daude gure tarteren barruan, beraz, beti parentesi batekin adieraziko dugu, bai? Eta desberdintzak erabiliz, izango litzateke x barne r non, kasu honetan x, ikusten duzuen bezala x, 0 baino handiagoa da, handiagoa edo berdin, bai? Xen balore guztiak, hartzen dituen baloreak, kasu honetan dira 0 baino handiagoak, bai? Horregatik adieraziko genuke x barne r beti bezala, non x 0 baino handiagoa den, bai? Hemen bi muturrak falta zaizkigunean, bai, edota biak esaten dugunean, bi muturrak falta zaizkigu goitik infinitora joango litzateke eta betik minus infinitora, beraz, hauze zuzen erreala litzateke, bai, zuzen osoa. Eta tarte hau adieraziko litzateke R baten bitartez, bai, edota minus infinitutik plus infinitora. Bale? Hauek dira dauden tarte mota guztiak. Hurrengo bideoan tarteen batura eta ebakidura aztertuko dugu. Baina hauze hurrengoan.